Lau segundo gehiago behar izan ditu Odei Espeletak. Eta hogeita hamar segundo da, 6 segundo gehiago Larraina. Motoserra baino azkarrago. Bai, zemai motoserra baino azkarrago, bai. Bueno, eta orain, Erne. Erne, gaurko saioetako gorengoa, edo gorengoenetakoa, ikusiko dugu. Burra, burnitxiki, eta Paulo Azpiazu arituko dira 125 kiloko harriarekin. Juan Iguaranek orain 72 urte erabili zuen harria. Harri bera. Bai. Paulo Azpiazu Bergarakoa. Gaitz Arnuti Burnitxiki Zaraustarra. Eta beste Zarauzko bat Mikel Lopetegi Urra, zeinek ez du ezagutzen. Esan behar da inork ezin duela lau ekitaldi jasoaldi jarraian, eta bi baino gutxiago ere ez. Lau ematu Urrek. Bai, Urrak lau, eta normala da bera gehien kargatzea. Eta besteak irunan arituko dira. Seguru asko iru. Iru, bintzat. Iaitze Arrutik ere. Honek egin ondunak, fiatzukin da saltzeak, pixkana, badatorrola lehenkoa, badatorrola berruzen. Kilo asko galduta ere, onda, amalaua kilo, batzuk hartu beharko ditu. Urrak lauko ekitaldiak egingo ditu, eta besteak iruna. Eta nik uste, beste irukoan ere antzerako zarbait egingo dutela, iruditzen zait. Honek atzea juna aldina kaso bikoa pasa, baina momentu mintzete hola, zintu guta. Egun eta hiru egin behar dituzte. Ega zeinek egiten duen denporari gutxien. Egun bastok, hartu lazai. Desafio ederra. Hala ere... Iru aldi ju? Beste bat. Bakarka egitea baino... Irunan txanda librean egitea, asko zobe. Hale, jarraz bota honek. Guzto amaten dik. Hor garritia egin ematen golpi hori bizkerrean, nola zau juten zailon harritia. Zerbait egitik izan da, harri txikiekin, Euskal Herriko txapeldun sei aldiz, eta era honetako harriekin egiten diren gainerako txapelketa guztiak ere irabazi ditu. Eta aurkariak hemen dituzte begira, beste harriarekin arituko dien irukoteak asunetan, Imanol, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ez ustean harrapatu zaitu gaur hemen egoteak, baina lanerako prest. Bai, ez ustean total. Jokinek etorri bertzen nire partez, eta ezin izan du kompromiso familiar bateatik an, da nire etorri nire. Baina guztua. Lanerako prest esan bezala orduan. Bai, goguak at juteko plaza, eta nire lan hain, da hauekin disfrutatzeko. Aurkariei begira ikusten zaitugu, nola ikusi dituzulen minutu hauetan? Bai, behira haber minutuan ze martxa emate zuen, da emateunez oso martxa honak, guk haber eusteko kapazitateak gaun, da hoxe, gure lan egitea. Euren estrategia momentuz hasieran behintzat urra gehiago kargatzea izan da, zuek horrelako zerbait egiteko asmoa duzue, edo sekretuan mantendu nahi duzue? Ba, urrak hor
ikustea beste salto badakala, ez, arrazo biltzeula harria, eta gurean ba, salto hori ubiko zuen teieriak, eta guke pixka-pixka gehiago kargauko dut teieria, ba, ritmoa azkartxo eramateko. Erronka polita gaurkoa, ez da irurogeita bi urte geroago, zerbait historikoa behintzat? Bai, aspaldian ez debolako ikikusi, eta ba, diferentia eta ilusio emate borrek, ez, beti harri igualakin, da, beti tanda igualakin iten ibili berren, ba, hauxe, gauza desberdinak itia. Imanol Royo, Lartain, zorte hon. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ikusiko dugu. Nola moldatzen diren. Berroi, tamar, ia lan erdiak, lau minutu pasatxoan. Horrek esan nahi du, behar bada bederatzi minutu tipera, egin dezaketela. Bai, ikuste baiet. Nik uste baiet. Ez ditu uste herremu asko jatxiko dutu niken. Iraitz Arruti burnitxiki ikusi duzue eta Paulo Azpiazuri eman dio txanda. Bueno, beste... Dagoeneko ez da sekretoa, dimeño gehiagotan aipatu dugulako Juan Igoranen omenez egindako txapelketa honetan, baina berez, pixu berekoak dira harri hauek, edo izan behar lukete. Baina, badago aldea, eta alde polita. Juan Igoranek erabili zuenak 127 kilo ditu eta Lizeak erabilitakoak 125 baino 200 gramo gutxiago 124.8. Ez dakit hainbeste jasoalditan hori nabaritu daiteken, Jose. Bueno, nabaritu nik guain arte ikusi eten araberan, ez, hemen ibili di batzikin banaka haitutik guain arte bi minutuko txanda egiten, eta batekin baino beste egin harri baten aldia, bintzat beti ataliek, ez? Normalien beti ataliek, harri baten aldia. Oain. Ba, hi, azken batien bi kilo, ba, egun faso alditean, ja berreun kilo pasi egitu, eta berreun kilo egitu. Eusen kasutan, esan behar da, harri bata txikiagoa eta zabalagoa dela. Eta bestea, luzeagoa eta estuagoa. Eta nik uste... Hori mesara garri zengo gala. Bai. Horrekin, beste harriarekin, gero beste irukoak erabiliko duen harriarekin, denak ere hobeto moldatzen direla. Bai, segundo, bai. Naiz, kiloz gaitu izan. Bai. Zein minutu tardi pasatxo eta laro gehi. Que lo mete Giurra. Venga, Iraitz Arruti zain. Hortzi duzu eburni txiki. Ja, nahi baina azkarra txamba guzti. Kintopekoetan Euskadiko txapeldun izan zen 2022 eta 2023. 20 urte ditu eburni txiki. Orain bere arreba naroa ere, hasi da harri jasotzen. Baina ez, bere nebak, bere anaiak bultzatuta. Zan omen zion, zertan ari zara. Zergaitik, ekin diozu lan honi. Hori esatea nahiko, gogo gehiago sekiteko. Bai, bai, mamorro gehiago. Laizter iritsiko dira hauek 103 jasoalditara eta 9 minutu esan dugu, ba, asko lehenago. 8 minutu tardi bat. Eso, 8 minutu tardi baina gutxiago. Beira, zema, gelditzen zaizkien, 103 iristeko. Jasoaldi bat zuen baina, 8 minututan iritsiko dira, 8 minutu pasatxotan. 8 minutu pasatxotan, egingo dute. Bat iruko abarri zekak. Egun eta bat. Eta egun eta iru garrena. 8:16 hartu dugun denbora.